ikusten duzu bezala, algekoak eta ara, lekutipia, ertsia. Beskoitzeko ikastolako gurasoak asaldatuak dira. Gelatipiegiak aurrentzat, komunak erabiliak dokumentuak biltzeko, baldintza onartezinak salatzen dituzte. Biziki baldintza txarretan gira, ongi zen astapenean lau haur edo bost ginelarik, ikastola garatu da eta orain 50 haurrekin ez da posible hola segitzea. Ez da posible. Haurrek badute tenis zelai baten erdia jostatzeko. Badu hilabeteak orain aterabide batzu atseman nahian ibilki direla gurasoak, debaldetan herriko etxearen gandik oztopoak salatzen dituzte. Gure proposamena zen bai anfiteotik baten bidez eraikuntza hemen egitea, horrek egin nahi du luzarat ikusita eraikuntza herriko etxearena izan behar zela, egoitza orduan sehaskak osoki pagaturik, herriko etxeak ez zuen zentimo bat eman behar gure proiektuan, eta ezetz batukan, handi batukan dugu. Herriko etxeak dio eraikuntza proiektuak ondoan den aparkalekua jaten alukela, ezetz diote gurasoek. Aitzaki guztiak atsematen ditu, errateko, gure ikasleko purua mugatu behar dugula Beskoitzen. Aspaldiko partez, badugu hauzapez bat, Euskararen eta ikastolen kontra agertzen dena, frenteki, eta bere erritik kanporatu nahi duena ikastola. Beskoitzeko hauzapeza elgarrizketatu nahi izan dugu, baina gure deieri ez die erantzun.